Hego Euskal Herriko langile publikoek erosteko ahalmena galduko dute aurten ere. Sindikatuek jakinarazi dute langile publikoen lansaria 2,5% igo nahi duela Espainiako gobernuak datorren urtean, eta 2010etik Madrilek finkatzen duenez Espainiako estatuko administrazio guztietako langile publikoen soldata igoera. Hego Euskal Herrikoek ere igoera hori bera izango lukete. Espainiako Ogasun eta Funtzio Publikoko Ministerioak proposatu du 2022an egin zuen 2,2% igoera beste 1,5%koarekin osatzea. 2023an lansariak 2,5% igotzea eta 2024an 1,2%. Horrez gain, 35 orduko lanaldian sakontzeko aukera eskaini die langileen ordezkariei eta baita barne promoziorako eta mugikortasunerako hobekuntzak ere. Hala azaldu zuten CESIF eta UGT sindikatuek atzo iluntzean alor horretako ministerioarekin batzartu ondoren. Pedro Azpiazu Jaurlaritzako Ogasun Sailburuak iragarri du Madrilen agindua beteko duela eta Nafarroako gobernuak berriz 3%ko igoerarekin ari dela prestatzen aurrekontuak, baina espero da Iruña ere Madrilen adosten den kopurura batzea. Azkenerako gurean, Michel Lakuntza Ela sindikatuko idazkari nagusia izan dugu gaur magazinean, gonbidatu nagusi gisa, eta administrazio publikoko langileen soldata 3 urteko epean 8% igotzea lotsagarritzat jo du. Penagarria da, Azpiazu bezalako kontseilari bat ikustea esanez, baizu, hemen soldatetan egingo dena, langile publikoen soldatetan egingo dena da, Madrilek erabakitzen duenaz, halako normaltasunez, eta halako ere gordintasunarekin, ez? Onartzen, herri honek ez dituela izan behar eskuduntza minimoak gauza batzuk kudeatzeko, ez? Eta guk hemen bi gauza esaten ditugu, batetik, hemen badago auzi bat, Madrilen eman behar den borroka bat, eta guk esaten dugu hemen EH Bilduk eta PNVek planteatu behar dute Madrilen hurrengo aurrekontuekin lotuta zegertatzen den Espainiatik jarri zaigun muga honekin, ez? Eta gero bestalde, esaten diguna Eusko Jaurlaritzari hemen, nahiz eta muga bat egon, badira ere aukerak eta badira gauzak egiteko egun egiten ez diren. Nazioarteari begira, Nord Streamen gas isuri nagusia eten eginda Baltikoan. Bigarrena aldiz ez, Suediak dio ihes handiaren arrastorik ez dela ikusten itsasazalean. Europako gas eskaerak 10% egingo du behera 2022 urtean nazioarteko energiaren agentziaren arabera. Gasbide horren eta Nord Stream 2-ren aurkako sabotajeak 4 gas isuri eragin zituen aurreko astean. Horietako 2 Suediako uretan gertatu dira, baina ihes nagusiak ez du burbuilarik igortzen jada. Bigarrena 30 metro diametroko azaleran sumatu daiteke, Bornholm uhartetik gertu. Iparraldeko herrialde horretako agintariek iganderako aurreikusi zuten isuria amaitzea eta ihesik handienaren kasuan bete eginda epemuga. Bigarrenean aldiz ez. Nord Stream 2 ez zuten martxan jarri bere garaian, baina metanoz beteta zeukan odia. Gas hori oso kutsakorra da atmosferan eta oraindik zehazteko dago hondamendi ekologikoaren neurri isuriak direla eta bien bitartean Nord Stream gasbideen presioa egonkortu egin dela berretsi du Gazpromek. Gurera bueltan Bizkaian Urdaibain eraiki asmo den Guggenheim Museo berria ere izpide dugu gaurkoan. Izan ere, Unai Rementeria Bizkaiko aldun nagusiak iragarri du aldundiak dagoeneko lantalde bat kontratatu duela ekimenaren arkitektura, ingurumen eta paisaia proiektua diseinatzeko eta 5 hilabete barru prest egongo dela. Bestalde esan du Guggenheim Urdaibaik hilabete batzuk baino ez dituela irekiko urtean bisitari kupo maksimoarekin. Este museo pretende ser ejemplo en todo, también en la parte de los accesos. Udalerri bihurtzeko azken unetan da Usansolo eta urriaren 15ean jaigiroko manifestazio bat egingo dute. Eguerdiko 12etan Unkina plazatik abiatuta desanexioaren alde. Usansoloko bizilagunek 40 urteko ibilbidea egin dute udalerri bilakatzeko. Urte horietan
behin baino gehiagotan egin dituzte herri galdeketak, baina ez dute udalerri bihurtzea lortu orain arte. Bizkaiko Foru Aldundiak desanexioaren proposamen akordioa aldeko txosten batekin eraman zuen Bizkaiko Batzar Nagusietara, eta Usansolo herria plataformaren arabera ez dirudi udalerria sortzearen aurka bozkatuko duen alderdi politikorik dagoenik. Batzar Nagusietako hurrengo bilkuran bozkatuko dute desanexioa onartzen duten ala ez, baina oraindik ez dute jarri bilkura egiteko datarik. Desanexioari buruzko hainbat herri galdeketa egin dituzte azken urteetan, aurtengoa martxoan izan da azkena. 63,2% izan zen parte hartzea eta 81,54% bozkatu zuten udalerri izatearen alde. Espainiako legearen arabera gutxienez 5.000 biztanle izan behar dituzte udalerri bihurtu nahi duten auzoek, baina Bizkaiko Foru arauak dio auzoak 2.500 biztanletik gorakoa izan behar duela. Egun 4.635 pertsona daude Usansolon erroldatuta. Eta politika arloan nazioartera begira bozkatu zuten brasildarrek atzo, eta PT langileen alderdiko presidentegai aurrerakoiak Lulak lortu zituen boto gehien, 48,4%, baina ezin izan du 40% langa gainditu ordea, eta horren bestez Jair Bolsonarorekin lehiatuko da bozen bigarren itzulian, datorren urriaren 30ean. Behin-behineko presidente ultraeskuindarrak botoen 43,2% bildu ditu. Kontuan hartuta inkestak zerrari ziren adierazten, Bolsonaro kanpainan ibili da izatzen iruzurraren mamua, eta esan izan du ez dela fio hautesontzi elektroniko ez. Ez du Lularen garaipena aitortu, baina emaitzak onartu ditu alderdi liberaleko presidente gaiak. Latinoamerikako potentzia ekonomiko nagusian 156 milioi pertsonak zuten bozkatzeko aukera, eta botoa ematea derrigorrezkoa den arren abstentzioa 20,9%koa izan da, 1988 geroztiko handiena. 1985ean demokrazia berrezarri zutenetik Fernando Enrique Cardosok soilik lortu du hauteskundeak lehen itzulian irabaztea. Inkestek iragartzen zutena baino tartestuagoa izan da bi hautagaien artean, eta hala ikusteko dago zer gertatuko den urriaren 30ean, bigarren itzulian. Horrela, Lulak aurreikusi baino alde txikiagoa atera dio Bolsonarori hauteskundeen lehen itzulian. Bada gurean, Jon Cortázar Euskal Herriko Unibertsitateko geopolitika taldeko kideak erreparatu dio emaitzok utzi duten egoerari. Venezuelako edo Boliviako presidenteak ez hain ikonikoak, hain mediatikoak, hain karismatikoak euren errealitatetik kanpo. Eta baliteke ezkerraren erreferentzia berria bihurtzia Lula hain zuzen politiko oso ezaguna da, eta kontutan izan behar dugu baita ere esperientzia izan duela agintari bezala, eta bestalde aurkeztua daitekela botere zaharren biktima bezala. Nazioarteko gaiekin jarraiki, Kataluniako independentismoak alderdien arteko zatiketa ageriko batek blaitutako giroan oroitu du 2017ko urriaren batean ezarri zuen mugarri politiko autodeterminazio referendunaren 5. urteurrenean. Eskerra Republikan eta Junts per Kataluniaren arteko desadostasunek hausteko zorian utzi dute bien arteko koalizio gobernua, baina zatiketa ez da alderdien artekoa bakarrik. Urriaren 1. 5. urteurreneko ekitaldi nagusian argi adierazi ziren mobilizatu ziren herritarren aldeko jarrera kontrajarriak ere. Ekitaldi bateratua izan zen, baina ez batua. Batzuek txistuz eta gaitzezpen oiuz hartu zituzten Carme Forcadell Kataluniako parlamentuko presidente ohia, Marta Rovira erbesteratua eta Xavier Antic Omnium kultureko presidentea. Txaloak, bai, bozgoragailuetatik Junts per Kataluniako erbesteratuen izenak aipatu zirenean, eta sarritan entzun ziren gobernuaren dimisioa eskatzeko oihuak, baita Puigdemont gure presidentea leloa ere. Hain zuzen, giro horretan egin zuen Carles Puigdemont Kataluniako presidente ohiak bere hitzaldia bideokonferentzia bidez. Txalo gehien jaso zuen diskurtsoa izan zen hain zuzen ere, eta eskari zehatza egin zion generalitateari bete dezala urriaren 1. agindu demokratikoa. Gauzak horrela, Kataluniako gobernuan lehertutako kriak oraingoz
ez du konpontzeko itxurarik. Pere Aragonés, Generalitateko presidenteak ez du ontzat eman Junts per Cat gobernukideak mai gainean jarritako azken proposamena. Horrek Jordi Puigneró atzera berriz presidente orde izendatzea eskatzen ez badu ere. Hala jakinarazi du gaur Puignerok berak. Ostegunean eta ostiralean galdetuko die Junts per Kataluniak bere militantei Kataluniako gobernuan jarraitu nahi duten edo ez, eta egingo dieten galdera zehazten ari da alderdiko buruzagitza orain. Arratsaldean egingo dute prentsaurrekoa galderaren berri emateko. Kontsulten emaitzak jaso bezain pronto jakinaraziko du Junts per Kataluniak Kataluniako gobernuaren parte izaten jarraituko duen edo ez. Eta gurera bueltan, Afrikan, Zinemen Euskal Jaialdiaren bigarren edizioa Arabako hiriburuan izango da, gaurtik hasita eta urriaren 8 arte. Afrikan barneratzeko eta istorio pertsonalak ezagutzeko aukera ematen du ekimen honek. Babaiat, Sahara Gasteiz elkarteko kidea da. Bueno, nosotros estamos intentando que esto sirva para romper puentes. No queremos que haya ninguna distinción en ninguna parte del mundo, vamos, y menos dentro de lo que es el continente africano. Arratsaldeon, Hego Euskal Herriko langile publikoen soldatak 3 urtean 8% igotzea proposatu du Espainiako gobernuak estatu mailan. Elak eta Labek ez dute onartzen Espainiako gobernuaren murrizketa. Iara Durreta. Hego Euskal Herriko langile publikoek erosteko ahalmena galdu dute aurten ere. Bada Espainiako gobernuak zerbitzu publikoko langileen soldatak 3,5% igotzea proposatu du aurten, 2,5% 2023an eta 2,2% 2024an. Jaurlaritzak aurreratu du igoera berdina ezarriko duela. Nafarroako gobernuak aldiz soldatak 3% igota prestatzen ari da aurrekontua. Proposamenak horrez gain, lanaldia asteko 35 ordura murriztea aurre ikusten du, baita hobekuntzak ere barne promoziorako, mugikortasunerako eta sarbiderako. Hala, Antonio Garamendi, COE, Espainiako patronaleko presidenteak nabarmendu duenez, proposatutako soldata igoera erreferentzia bat izango da enpresa buruek soldatak eguneratzeko. Bien bitartean, Elak eta Labek salatu dute Espainia mailan igoera hori egitea. Gai aldatuta berriz, kaleak hartu dituzte berriz ere gaurkoan pentsiodunek. Gainera, larunbatean adineko pertsonen nazioarteko egunaren harira manifestazioa ere egin zuen mugimenduak. Aiara Durreta kazetaria izan da gaur Bilboko elkarretaratzean. Hego Euskal Herriko pentsioen borrokak ez dueten ikastelo legez, elkarretaratzeak egin dituzte Hego Euskal Herriko hiriburuetan eta hainbat herritan. Asteburuan gainera adineko pertsonen nazioarteko egunen harira, pentsiodunek manifestazioak egin zituzten Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Eta zertarako, behin eta berriz adierazteko, pentsiodunak eta adineko jendea eskubideak berberak dauzkagu beste dozein pertsona bezala. Laguntza sozio-sanitario publikoa, kalitatezkoa eta hurbilekoa eskatu zuten. Pentsionitzat eta adineko jendearentzat zerbitzu publiko duinak edukitzea. Ospitaleak, sare egoitzak eta beste zerbitzu batzuk batez ere gure adinako jendearentzat ezinbestekoak direla bizitza duina edukitzeko edo garatzeko. Gogoratu dute halaber, Euskal Herrian 1.000 eurotik berako pentsioa duten 225.000 pertsona daudela, eta horietako 10tik 8 emakumeak direla. Bada 1.080 euroko gutxieneko pentsioak ezartzeko beharra azpimarratu dute beste behin ere. Eta behin eta berriz, gogorra da errekonozitzea, Hego Euskal Herrian 222.000 229.000 pentsiodunak 1.000 eurotik azpitik daudela. Eta horien artean 10tik 8 emakumeak. Orduan ikusten dituzunean datu horiek
ondo ulertzen da, zergatik eskatzen duguna gutxieneko pentsio moduan 1.080. Lan gatazketara salto ArcelorMittalek eta UGT, Comisiones Obreras eta USO sindikatuek 2022ko abenduaren 31 arteko aldi baterako enplegu erregulazio espedientea aplikatzea adostu dute. Elak aldiz, uko egin dio beste behin ere erregulazio espedienteari. Zer gehiago daki Guaiara? ArcelorMittalek, UGT, Comisiones Obreras eta USO sindikatuek 2022ko abenduaren 31 arteko aldi baterako erregulazio espedientea ezartzea adostu dute. Urteko soldata gordinaren 80% bermatuko die enpresak langilei. Ekoizpenaren beherakadaren arabera aplikatuko da erregulazio espedientea, Etxebarrin 20%, Lesakan 20% eta Olabarria Bergaran 20%. Bestalde, Elak uko egin dio beste behin ere enplegu erregulazio espedienteari. Uste baitu enpresak mekanismo hori egituraz erabiltzen duela. Esateko ez da izan sorpresa bat, espediente honen bukaera, oso itxurazkoa izaten da enpresa honetan azkenean UGT, Comisionesek eta USOk horrelako akordioak sinatzea. Bueno, guke hasieratik esan genduna, kontestua jartzeko ArcelorMittalek aurreko urtean 13.000 milioi euro irabazi zituen mundu mailan, oso urte ona izan zen, Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo, eta aurten ere oso urte ona izaten ari da. Nola ez, enpresa eta lantoki asko dauzka, eta batzuetan lan ez gainezka egon daitezke, eta beste batzuetan, momentu batzuetan hankarga horiek jeitsi egiten dira. Ez dago justifikazio gure ustetan espedienterako, eta dena esateko uste dugu zuzendaritzak hori badakiela. Ordea, Globoko banatzaileak langileak direla eta ez autonomoak aldarrikatu du beste behin LAB sindikatuak. Hain zuzen ere, Globoko langileen eskubideak bermatzeko ekimen juridiko bat aurkeztu du LABek eta horren azalpenak eman ditu goiz honetan Garbine Aranburu idazkari nagusiak. Kontratazioan ematen ari den iruzur hori onartzea eta beraiek duten lan harreman eredu hori besteren konturako langileak direla aitortzea. Eta horretarako, gizarte segurantzan beste langileen eskubideekin parekatuz lan egiteko duten eskubide hori aitortzea izan da lehen helburua. Eta bigarren helburua izan da, langile hauentzako negoziazio kolektiborako duten eskubidea aitortzea eta lan baldintzak arautzeko marko arautu bat ezartzeko borroka edo apustua, Eta ekonomiaren bueltakoekin bukatzeko, Siemens Gamesa eolikoen konpainiak 2009 kaleratze iragarri ditu azken astean. LABek jakinarazi du Siemens Gamesaren Asteasuko lantokian zuzendaritzarekin lan ituna berritzeko akordioa lortu dutela. Asteasuko lantokian LABek gehiengoa du 7 ordezkarirekin uztailean, langileek 5 eguneko lanuztea egin zuten euren etorkizuna bermatuko zuen akordioaren bila. Jaradurreta. Siemens Gamesa eolikoen konpainiak 2009 kaleratze iragarri ditu. Egun Alemaniako zuzendaritzak 5 planta ditu Euskal Herrian eta horietan 2000 langile inguruk lan egiten dute, gehienak Nafarroan 1800 alegia. Langileen ordezkariekin neurriak landu nahi dituela adierazi du zuzendaritzak prentza oharbidez. Elak hala ere salatu duenez, zuzendaritzak ez die behar besteko informazio eman, eta artean kaleratzen berri mezu bidez izan dutela ohartarazi duelak. Salatzen dugu nola, email batez enteratu gara, eta aldi berean notizia prentza filtratu da. Logikoki gure lankideak oso kezkatuak daude, logikoa denez, eta guk ez daukagu informazio gehiago. Ez dakigu zenbat kaleratze izango diren Euskal Herrian, ez dakigu noiz edukiko dugun hurrengo bilera, ez dakigu
ez daukagu informazio, benerako informaziorik. Esan dugu ere, Urdaibain eraiki asmo den Guggenheim museoaren inguruan xehetasunak eman dituela. Unai Rementeria Bizkaiko aldun nagusiak eta azaldu du Guggenheim Urdaibaik hilabete batzuk baino ez dituela irekiko urtean bisitari kupo maksimoarekin. Bestalde, iragarri du aldundiak dagoeneko lantalde bat kontratatu duela ekimenaren arkitektura, ingurumen eta paisaia proiektua diseinatzeko eta 5 hilabete barru prest egongo dela Udane Arbeok azalduko digu. Badirudi aurrera doala Urdaibain eraiki nahi den Guggenheim museo berriaren proiektua. Urdaibaiko biosferan kokatu nahi dena Gernikatik 5 kilometrotara. Unai Rementeria Bizkaiko aldun nagusiak iragarritakoaren arabera, Guggenheim Urdaibai urtean hilabete batzuetan besterik ez da irekiko, eta bisitari kopuru mugatua izango du. Bestalde museoa garatzeko planaren inguruko xehetasunak eman ditu, eta 5 hilabete barru egitasmoaren oinarriak prest egongo dira. El museo ha contratado un equipo internacional de prestigio para trabajar las bases mínimas del proyecto y el pliego arquitectónico, medioambiental y paisajístico. Aldundiko buruak adierazi du proiektuak aurrera jarraitzeko Eusko Jaurlaritzarekin lankidetzen jarraitu behar dutela. Bai ingurumenaren arloan eredu jasangarria ezartzeko eta Urdaibai erreserba zaintzeko, bai garraioen arloan Aldundi eta Eusko Jaurlaritzako garraio saila museora trenez joateko modurik hoberena aurkitu nahian dabiltza. Este museo pretende ser ejemplo en todo, también en la parte de los accesos. Ildo horretan ingurumena izpide proiektuak Urdaibairekin erabateko errespetua izango duela azpimarratu du aldun nagusiak. Hori ala museoa urtean hilabete jakin batzuetan bakarrik irekitzeko asmoa dute, eta gehienezko bisitari kopura ezarriko da. Sarbidea gainera oinez, bizikletaz edo trenez bakarrik egin ahalko da, ezingo da autoz joan. Eta Arabara salto, Gasteiz dugu euskara gehien erabiltzen den bigarren hiriburua, Donostiaren atzetik soziolinguistika klusterraren arabera, bada halako emaitzetara iristeko azken urteotan egindako ibilbidearen hausnarketa egiteko baliatu du Geu euskara elkarteak bere 30. urteurrena. Hamaikako Gasteizko lantaldea izan da haiekin ikusi. Geu elkartea 1982 urtean jaio zen helburu zehatz batekin, Gasteiz euskalduntzea. Euskararen erabilera sustatzea eta euskaldun eta euskaltzaleen komunitatea trinkotzea ditu helburu nagusi. Baina ibilbidea ez da laua izan, euskaldun askoren ilusio eta borondateari esker egin du aurrera. Sortu zen magisteritzako eskolan, bertan mugimendu bat sortu zen ikusita euskaldunak Gasteizera etortzen ari zirela, baina euren artean ez zutelako inolako konexiorik, ez ezer. Orduan besterik gabe bildu ziren horrela elkar ezagutu gabe, eta nahiko modu informalean eta bilera horretan sortu zen Geu. Aurten elkarteak 30 urte bete ditu eta hausnarketa egiteko momentua da. Azpimarratzeko bilakaera egonda Arabako hiriburuan eta datuek hori erakusten dute. Soziolinguistika klusterraren arabera, euskararen erabilerari dagokionez, Gasteiz hiriburuen artean euskara gehien erabiltzen den bigarren hiria da, Donostiaren atzetik. Proiektuak indartzen joan gara, indarrandiena duena nik uste dut direla mintzalaguna eta isialdiko gauzak, eta mintzalagunean azkenean parte hartzen du Gasteizko jende pilo bat, eta gero isialdia ere asko mugitzen da. Orduan hor familiekin hori euskara sustatzeko gauza pilo bat egiten ditugu, eta nik uste dut horrela pizkanaka ari garela lortzen hori ez, Gasteiz pizka bat gehiago euskalduntzea. Erabilera Gasteizen asko igo dela eta ezagutza ere. Eta gaur egun uste dut bagarela Euskal Herri osotik bigarrenak. Lehenengokoak, zenbaki altuenak dituztenak dira Donostikoak, da bigarrenak Gasteizen. Bilbo eta Iruña da ostean. Orduan horrek asko esaten du, hasiera batean Gasteiz zen oso euskalduna eta 30 urteetan esan daiteke bilakaera oso positiboa dela, eta horrera begira igotzen goazen. Aurrera pauso aipagarriak eman direla argi ikus dezakegu, hala ere asko dago egiteke eta hobetzeke, eta horretarako ezagutu behar ditugu zeintzuk diren gizartearen ahuleziak.
Azken aldian bada lantzen ari garen metodologia bat edo mugimendu bat, euskararen sozializazioa, non esaten den bizitzako esparru guztietan sustatu behar dela edo landu behar dela euskararen erabilera, ez? Orduan pizkat hildo horri jarraiki, geu elkartean aizia eta aztialdiko esparru desberdinak hartzen ditugu, ez? Eta saiatzen gara hoietan euskara edo txertatzen, edo sustatzen, edo indartzen, ez? Geu Gasteiz euskalduna irabazi asmorik gabeko elkartea da, gaur egun 800 bazkidetik gora ditu eta lan voluntarioa egiten duten pertsonez gain, soldatapeko 8 langile ditu. Kultura arlora salto aipatu dugu lerroburuetan ere, gaur da astekoa Afrikar Zinemen Euskal Jaialdiaren 2. edizioa Gasteizen. Nerea Garzia. Afrikaldia jaialdiak 2. edizioa antolatu du, eta Gasteizen 12 bat emanaldi eskainiko ditu. Afrikan barneratzeko aukera izango dugu. Aurten hausnarketa sakona egitea nahi dute, eta hasieratik hausnarketa egitera deitu dute edizio honetako kartelarekin. Atal ofizialak fikziozko 6 film luze eta 6 dokumental proiektatuko ditu. Azpimarratzekoa da ekoizpen lanetan 20 herrialde baino gehiago sartuta daudela. Filmen artean, estatu mailan estreinatuko dituzten 3 lan daude. Gainerako filmak Euskadin lehen aldiz eskainiko dira. Bueno, nosotros estamos intentando que esto sirva para romper puentes. No queremos que haya ninguna distinción en ninguna parte del mundo, vamos, y menos dentro de lo que es el continente africano. Florida Zinema Aretoa eta Montermoso jauregia izango dira jaialdiko agertokiak. Lehenengoan filmak proiektatuko dira, eta bigarrenean berriz sektore profesionalentzako topagunea izango da, eta bertan estatuko gonbidatuak bilduko dira. Gainera, aurten jardunaldi akademikoak egingo dira, Afrikako kultura EHUko ikasleen gana gerturatzeko asmoz eta Arabako kampusean 4 film eskainiko dira. Eta Nafarroara salto, Teatro Dix jaialdiak antzerki komunitarioaren unibertsoari ateak irekitzen dizki Iruñean, kulturanistasuna, bizikidetza eta migrazioen gaiak izango ditu ardatz. Desde esta idea de la escena como un lugar que puede propiciar el encuentro, la empatía, la conexión y dar voz a otras historias, desde esa mirada es desde las que estamos articulando uno de los talleres que toman forma dentro de Teatro Dix, que tiene que ver con creación comunitaria en torno a los temas de la interculturalidad y la convivencia. El valor y la importancia que tiene el ámbito de la cultura para promover y ayudar y facilitar a todas aquellas personas que se encuentran en una situación de vulnerabilidad y de exclusión social, lo que es la participación social, que es uno de los ejes importantes de integración social, pero luego también hacer ver al resto de la sociedad el valor que tienen estas personas. Eta horrela, iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Guda Dantza eta Lider Nandoren 7 bala kantuarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez. Gure aldetik gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian, gero arte. Ikusten gara gehiegi, baina gaur ez dakit zer egin. Mugitzen zaren inguruz teletatik, deseroso sentitzen naiz ni.
Ezin dizut idatzi oraindik ez dut erantzun, da zu guzti argi duzu. Autoa eta pistola lortu dituzu, aukera ezin dugu galdu. Zuretzat Txema Pamundi zukurratu baitzenuen bidea, eta zuretzat Pepinoain emandako fruituagatik, itxirentzat, eta azkaratetarrentzat, Maritxul eta Mendia familia arategiarentzat. Zuretzat el bizkotxo ukitzen duzuna bizkotx bihurtzen duzulako. Ekintzaileentzat, inkonformistentzat, ausartentzat. Superdenda guztientzat superbotereak ditu Euskaltelek.